Arratsaldeon de hoy. Buenas tardes a todos. Uno de los objetivos y la finalidad que persigue la Alkartasuna Fundazioa, de la cual me honro en presidir, es la de coadyuvar por todos los medios a su alcance a la construcción nacional de Euskal Herria. Desde el Herrialde más al este, Nafarroa, que es de donde yo provengo, hasta el más occidental, Vizcaya, que es donde nos encontramos. Repito que el coadyuvar a la construcción nacional es uno de los principales fines y objetivos de la Fundación. Con motivo de esa construcción nacional, qué duda cabe, y los hechos recientes en Cataluña nos lo están diciendo, una de las parcelas importantes es el modelo socioeconómico que pensamos o creemos que debe funcionar en nuestra futura nación. Futura nación, lógicamente, independiente. Tampoco quisiera extenderme más, sino pasar ya a describir la conferencia o ponencia de hoy como, repito, uno de los sectores más importantes para esa construcción nacional. La mesa de debate que desde la institución Alkartasuna Fundazioa hemos organizado hoy bajo el título El papel de los sindicatos en torno a la autodeterminación y el derecho a decidir de Euskal Herria, hacia un modelo socioeconómico propio. Con la participación de los invitados que a continuación pasaré a presentar, en este encuentro deseamos abordar el papel a desarrollar por los sindicatos abertzales en el proceso de movilización social para que Euskal Herria ejerza su derecho a decidir libremente su futuro. Derecho que entendemos imprescindible para que podamos construir una sociedad más justa y solidaria, mediante la puesta en marcha de un nuevo modelo social y económico, modelo propio y autóctono, en el que estén realmente garantizados todos los derechos sociales de todas las personas. Nos acompaña para este evento Xavi Anza, secretario de formación de ELA y presidente de la Fundación Robles Aranguiz. A Yagoba Zulueta, secretario de formación de LAB y miembro de Ipar Egoa Fundazioa. Y Ana Pérez, integrantes de la Secretaría de la Mujer del Sindicato STE Eilas. Y Edurne Gumucio, secretaria de Régimen Jurídico, Estudios y Formación de la Ejecutiva Nacional de Eusko Alkartasuna y responsable además de estudios de nuestra fundación Alkartasuna Fundazioa, quien como coordinadora y moderadora de este encuentro a continuación nos indicará las cuestiones concretas a tratar. Edurne, cuando quieras, tienes la palabra. Eskerrik asko, Fernando. Arratsaldeon guztioi, Alkartasuna Fundazioko lehendakari jauna, maikideok, sindikatoko partaideok edo ordezkariok, eta entzule guztiok. Bakarrik esatea aurretik, egongo dela, euskera hutsean egingo dugula ekitaldi hau, eta aldi bereko itzulpena egongo dela. Gero azkenean norbaitek nahi badu ezer galdetu edo bideratu erderaz, mailak erantzungo du normaltasunez baita. Gaurko ekitaldi honetan, aspaldian asmatutako gai garrantzitsu bat dakargu Alkartasuna Fundazioko kideok. Zein garrantzia daukaten agente edo eragile sozialak maila askotan, baina bereziki, erabaki eskubideari buruz hain zuzen ere. Autodeterminazioa gauzatze prozesuan, Euskal Herriko indar guztiak batera joan behar garela, gizarte mobilizazio zabal baterantz. Nik deitu diot uztartze prozesua. Uztartze prozesu baten behar izana
ikusten dugu. Uztartze, batze, elkartze, biltze edo lotze prozesu bat. Eta uztartze prozesu horretan Euskal Herriko askatasuna bakarrik etorri alda direkzio berdin batean lan eginda eta bat eginda pertsona, borondate eta elkarte askoren ekintzak. Zertarako erabaki eskubidea? Askotan galdetzen dugu geure artean eta baita tertulia askotan. Zertarako erabaki eskubidea? Gure ametsa gizarte heldu eta erantzule baten bitartez Euskal Herri berri bat eraikitzea da. Hobeto bizitzeko guztiok. Kohesio sozial batera heltzeko. Kohesio sozial hori lantzeko. Eta ongizate eredu bat bermatzeko. Hor daukaguz eredu batzuk. Ereduak ikusi doguz, azken denporatan eredu batzuk, aurrezdik egon dira beste eredu batzuk, baina ikusi doguz azken denporatan eredu batzuk. Bai kontsultak eginez, bai erreferendumak eginez, bai liburuak eginez, hor daukaguz White Book of Quebec, edo White Paper on Independence Scotlandekoak, edo Llibre Blanc de la Transición Nacional de Cataluña. Une historiko batean gagoz, guztiz horrela pentsatzen dugu. Une historiko eta erabakigarri edo erabakitzaile baten aurrean gagoz, dudarik gabe. Bai, entzun doguz sindikatuen iritziak askotan ere, Rafa Díaz Usabiagarena hain zuzen ere, orain dela denbora asko, berak esan zuen aportazio historikoen denbora dala. Baita, entzun dugu Elorrieta jauna beste egoera batzutan, Gernikako ekitaldian berean ere, eta beste batzutan, baita entzun dugu Fernandez Garaialde eta Belen Arrondo, eta erabaki eskubide zibilak, politikoak eta giza eskubideak defendatzen. Orduan, sindikatoen partaidetza oso sakona izan da baita. Azken denboratan gainera, gauzak txarrera joan dira estatuarekin eta estatuarekiko. Razionalizazio legea, LOMCE legea, merkatua unitatearen legea, eta reforma fiskalaren legea, eta bar, eta bar, eta bar. Guk esan beharra daukagu, zentralismo gehiagorantz bideratu direla, Madridekoek eta beste Madrideko edo Estatu partido politikoek, eta momentu honetan nik esango neunke prozeso zentripetu batean gauzela, baina oso zentripetu batean gauzela. Baina baita, esan behar duguna da, estatuaren porrota azpimarratzen dugula. Eredu legez, bai legislazio aldetik, bai gizarte eredu aldetik, bai ekonomia aldetik, bai korruptelan aldetik, eta bai, eta bai, eta bai. Orduan, estatuaren porrota. Eredu hori ez jaku balio, baina ez jaku balio aspalditik, orain azpimarratu nahi dugu gai hori. Honekin batera, guk ez dugu hemen aldarrikatuko autonomia estatua, inondik eta inora. Eta gainera, ez dugu aldarrikatzen ere federalismo hori esaten da bena edabideetan, inondik eta inora, ze gure ustez gauza bera da edo antzerakoa. Zer egin behar dugu Euskal Herriko gizartean? Eskuzabaltasunez eta guztion bolondrez, benetako bolondrez bat eukiten badugu, solaz egin behar dugula. Eta guztiok izan behar garela solaskide gai honetan. Guztiok. Errespetatuz
bakoitzaren markoa, bakoitzaren pentsakizuna, bakoitzaren jarrerak, bakoitzaren historia, bakoitzaren gauza guztiak. Baina, eskuzabalez, zerbait egin behar dugula guztion artean, zerbait bideratu. Metodologia guretzat, Alkartasuna Fundaziokoentzat izan alda zeharkako lana, edo trabeskako lana. Hori da, bide bat. Eta baita, unidad política de acción eta unidad social y sindical eta sozial orokorrean de acción esaten dana erderaz. Alkartasuna Fundazioko kideen ustetan, sindikatuak duguz eragile sozial garrantzitsuenetarikoak. Euren jokabidea, alderdi politikoen jokabidearekin konparatuz guztiz desberdina izan da eta da. Baina errespetatuz osotasunean euren jardunbidea, gaurko ekintzan planteatuko dizkiegu azaltzea hola baderitxoe, gai honi buruz euren arrazoiak, aportazioak, iradokizunak, azken batean nola ikusten duten uztartze prozesu hau eta nola bideratu ahal dugun guztion artean. Guztion artean. Guztiz erronkatsua da, nabilen esaten momentu honetan, guztiz erronkatsua. Baina esfortzo bat egin behar dugu eta gauzak bideratu dinodan moduan, nire ustez edo gure ustez, danon artean. Orduan, lehenengoko galderara pasatuko gara ja, zau da apurtxo bat testungi ingurua sartzeko gaian. Lehenengoko galdera edo bideratzeko haiei da zein izan aldan edo dan sindikatuen ustetan eragile eta agente sozialen papera edo rola, autodeterminazio eskubidea artikulatze edo uztartze prozesu horretan. Emango diot hitza lehenengo eta behin, Xavier Anzari, elako Manu Robles Arangiz Fundazioaren lehendakariari. Egingo dugu laburbilduz, ez da txapa borobilako etatzea, baizik eta laburbilduz, eta gero azkenean egingo duguna da partaidetza edo debatea propiziatu. Orduan, Xavier Anzak du hitza. Eskerrik asko gonbidapenagatik, horre badan eritzako hemen egotea. Ez gara askotan gonbidatuak izaten alderdi politikoen etxetan, eta oso gustora etorri naiz, beni behintzat onera. Zein da sindikatuen papera autodeterminazio eskubidearen eremuan, eta nik provokazio gisa hasiko naiz esaten, galdera planteatuta dagoen bezala, nire ustez behintzat, baina diskutituko dugu, horretaz ez da. Oso politikatik egindako galdera da hori, ez da sindikalgintzatik egindako galdera, eta hala behar du, egoitza politiko, alderdi politiko baten etxean gaude, ez da. Ados egongo ginateke autodeterminazio eskubidearen eremuan, ados egongo ginateke independentzia, nahi dugun helburuan, eta orduan deskubritzea dagokigu zein da sindikatuaren papera. Guk ez dugu gure burua horrela ikusten. Guk eragile politiko oso gisa ulertzen dugu gure burua, eta guk autodeterminazioaren eskubidearen eta autogobernuaren eremuan badaukagu gure estrategia. Eduki dugu iraganean eta badaukagu hala nolakoa. Guk nolabait esateagatik, transizioa eta gero lan harremanen euskal esparruaren aldeko autua egiten dugu, hori da gure hasierako estrategia, eta lan harremanen euskal esparruarekin gertatu dana, politikatik pensatu daiteke, ez daukela inungo bestelako garrantzirik, o pensatu daiteke garrantzi handia daukela. Esan da, agian lan harremanen euskal esparruan gertatu dana, politikarentzako ere esanguratsua izan daitekela. Abia puntua zen Gernikako estatutoan lan harremanetarako kompetentziarik ia ez zegoen,
lan legedia estatuan gelditzen da, gizarte segurantzia estatuan dago, eta gero langileen estatutoa, langileen oinarrizko legedea, zentralizazioa bultzatzen du. Hau da, lan harremanen zentralizazioa eta negoziazio kolektiboaren zentralizazioa ahalbidetuko du. Eta konjuntura horretan, guk zea erabaki batzut hartu genitun. Alde batetik, Moncloako itunei ez esan genion, greba orokor bat egin genuen langileen estatuaren aurka, estatutismoaren autua egin genuen, Gernikako estatutuaren autua egin genuen, eta guk erabateko lehentasuna, oain bezala, eman genion antolakuntza lanari, sindikatua osatu behartzen. Eta momentu horretan, 1979an elak estrategia bat planteatzen du. Eta estrategia horrek izen badu dela lan harremanen euskal esparrua. Zer da lan harremanen, zertzan, nola definitzen genuen, da naziorik gabiko sindikatu batentzako erreferentzia estrategikoa. Hau da, ikusita lan harremanek zentralizatu daitezkela, nola izango zen posible lan harremanak osatzea Euskal Herrian eta kasu honetan erkidegoan. Nola zen posible negoziazio kolektibo propio bat eukitzea pentsatuta zentralizatu egingo zutela. Eta nola artikulatu joku erregela batzuk patronalaren, gobernuaren eta sindikatuen artean. Hori izan gure obsesioa eta gure lan estrategikoa. Ez noa zankontzea, ze denborarik ez daukagu, baina nik esango nuke 10 urte ondoren, 1998 estrategia hori arrakasta eukizuela. Ez bakarrik elaren eraginez, noski. Nik uste dut, errepikatzeko zaila izango den konjuntura bat eman zala, eta arrakasta eukizuen estrategia hori. Bestea beste, adibidez, negoziazio kolektiboan. Euskal langileen lan baldintzak Euskal Herrian negoziatzen ziren 10 urte pasata, nahiz eta markoak ahalbidetzen zuen lan baldintzen negoziazioaren zentralizazioa. Baina, lan harremanen estrategia hori goraberak ezagutu zituen, gorabera ikargarriak, alde batetik estatutik, Espainiako sindikagintzatik etorri zen zentralizazio etorri ziren zentralizazio vektoriak, eta bestetik ere, nik nabarmenduko nuke, eta ez reprotxe egiteagatik, baina baita ere, nik esango nuke lan harremanen euskal esparruaren aldeko autua bere lagunek hiltzutela. Gero, nahi badezu sakanduko dugu horretan, baina bai Ibarretxen garaian, bai Ezekita Aurrenkoarrekin pasatu zana, bai gerogo Zapateroren garaian PNV-ek negoziazio kolektiboaren zentralizazioari baiespena eman zioenen Espainiako parlamentuan. Hau da, gertatu dira gertakari oso importanteak, nun lan harremanen estrategiaren porrota ziurtatu baiestu behar dugu. Azken kapituloa beldurgarria dira. Urkulluk erabaki du, Patxi Lopezek egin zuen bezala, Europako, eta nik esango nuko, munduko demokrazian ezagutzen ez den gauza bat, elkarrizketa soziala gutxiengo sindikalarekin antolatzea. Oso azkar noa, batetuko dinazue, baina hitz egin dezako dugu gero. Guzti honekin, konklusio gisa, nik uste dut, nazio prozesurako hipotesia, sindikalgintzatik ikusita behintzat, ez dator duela 30 urte bezala, hipotesi interklasista baten postulazio teorikotik. Guk momentu hartan egin genuen hipotesi interklasista abian jarri, posiblea zalako eta posible izan zen lan harremanen gutxieneko esparru bat markatzea euskal eremuan. Nolabaiteko konpromisoa zegoelako bai patronaletik eta bai euskal gobernuetik, baina hipotesi hori hilda dago, hildutelako, ez bakarrik bere etxaiek, hildutelako baita ere, ustez bere lagunak zirelak. Horrek esan nahi du, ezkerreko soberanismoak, politikoa, soziala eta sindikala, guri ikuspuntutik behintzat, erabat definitu behar dituela bere estrategia, guk ere bai, eta segurazki innovazio politiko eta sindikal bantzuk egin behar ditugula. Barkatuko didazue, baina 5 minutu honetarako emateu. Bale, Xavier, orain Jagobak hitzekingo gaitu. Kaixo, atxaldeon, nik ere eskarrak emana dizkiot Elkartasuna Fundazioari, luzatu digun gonbidagatik. Genekien errepikatuko genitula gauza asko, justo hasi baino lehenago ongiak komentatzen, eta orduan, aprobetxatu Xabierre gauza asko esan ditula, igual beste batzutara jongo naiz, eta
esandako batzuk bere hortan utzeko ditut. Hasiera batean, bai ala ere, gu bai nabaritu dugu galdera politika gintzatik inda dagoela, logikoa dan bezala, batez ere, guk ekarpena edo nola ikusten dugun autodeterminazioaren gaia, eta zera, guk ikusten dugulako gai propio bezala. Azken batean ez da, ea politika gintzan dagoen ardatz hori sindikal gintzatik, edo berdin pentsatzet erantzungo lukela beste hainbat sektorek, eguneroko bizitzan eragiten digun, erabaki ahalmen ezaren ondorioak bete-betean pairatzen ditugulako, herritarrok, langileok, eta nolabait langileen eskubideen defentsa artikulatu nahi dugunok. Xaberrek egin du, elak egindako ibilbidearen zera bat, argi dago hemen oso tradizio, ibilbide eta estrategia sindikal ezberdinetako, errepresentazioa baitugula hemen, nik ez eta ingo ibilbide hori uste dut guk egin genuela apostu bat nolabait ere Euskal Herrian reforma politikoa ez asentatzeko, baita ere gure ustez nolabait ere langileen eskubideak aitortuko ez zituen eta ahalmenik izango ez zuen marko baten eraikuntzarako. Eta, bakoitza ere ibilbidea eginda, sindikatuen artean eduki ditugu elkarrekin aritzeko eta borrokatzeko momentuak, politika gintzan egon diren bezala, eta, seguna igual egungo egoeraz egiten dugun diagnostikoak ze puntaraino bat egiten duen eta elkarrekin gauzak asmatu ditzazkegun dago gakoan ere ustez. Uda honetan, eduki nuen aukera Argentina eta Uruguayen topaketa sindikal batzuetan parte hartzeko, oporri gabe utzi ziaten topaketa sindikal batzuk, azken batean ara jotea tokatu zitzaidalako. Eta gogoratuko ez dute orduan fondo buitre famosoen erasoa zegoela Argentinako estatuaren kontra eta zorpetzea eta bar. Eta han gobernuarekin ados egon edo ez, sindikatuak, langileak eta herri sektorea ziren erantzunaren lehenengo lerroan zutela. Ulertzen zutelako herriaren burujabetza nazionala eta popularra bazala langile sektoreen lehen defentsa lerroa. Eta hemen entzuten ditugunean askotan politikari batzuk ezberdintzen erabakitzeko eskubidea eta jendeari benetan inporta zaizkion gauzak. Ikusten da nola beste lurralde guztietan eta seguna troikaren eragina jasan duten bestelako herri asko, Greziak bezala seguna berdintxo esan dezakela, benetan erabaki ahalmena, boterea eta boterea nola artikulatu da doen eta zentzu hortan langileen eskubideak, bizi baldintza batzuk, lan baldintza batzuk, ongizate estatu bat edo bestelako eredu sozioekonomiko bat antolatzeko eta defendatzeko ze ahalmen dagoen benetan, hori norbait interesatzen baldin bazaio, langile sektorei da. Seguna kapitalak ez dauka halako arazorik. Eta ikusten baldin badugu, gaur egun agenda politikoan dagoen elementu nagusietako bat, Estatu Batuen eta Europar Batasunen artean negoziatzen ari diren ozeanoz gaindiko hitzarmen horrek, zerbait suposatzen baldin badu da neoliberalismoaren inposaketa norberaren burujabetzaren gainetik. Eta azkenean eragingo badu zerbaiten gainean izango da jende xearen, kasu honetan Euskal Herriko gizon eta emakume langileen bizi baldintzetan. Beraz, guretzako gai propioa da, nork erabakitzen duen, nola erabakitzen den, eta Xabierrek egin duen ibilbide horretan, seguna azken kapitula beldurgarria dira, baina aipatuko nuke, ari garela azkeneko urtetan krisi ekonomiko famosoaren aitzakian etortzen ari den neurri guztiei erantzuten, sindikal gintzatik, herri eragileetatik, politika gintzatik ere, baina funtsian badago horiek aplikatzen ari zaizkigula gure borondatearen kontra eta ez daukagula tresna efektiborik hori aurre egiteko. Ez daukagu tresna efektiborik hori aurre egiteko. Gero, noski hitz egin daiteke borondate politiko gehiago egon daiteken edo ez, eta gu noski erabat makurtuta ikusten ditugu Gasteizko eta Iruñako gobernuak etortzen diren politiken aurrean, baina, seguruna, bat etorriko ginateke planteatzeko garaian, erabakitzeko eskubidea eta erabakitzeko ahalmena, herri boterea antolatzeko eta erabaki propioak hartu eta horiek errespetatuak izateko, herritarren nahiaren araberako erabakiak hartu eta errespetatuak izateko, ahalmen politiko efektiborik ez dagoela.
Zentzu horretan, estatuarekin aldebiko akordioak zentzu horretan hartu daitezkela sinisten ez dugunon aldetik, horren aurrean benetako nola jokatu eta nolako estrategia berdefinitu behar dugun, edo Edurnek uztartzea deitu duen horretan, edo guk argi daukagu gauza asko berrasmatzeko fasean gaudela. Eta zalantzari gabe urteetan eta sindikalgintzari definizio hori tokatzen zaio, ez? Baina erresistentzia ariketak eta erantzun ariketak egitetik, nolabait ere egun magiko batean, hau da, estatuarekin negoziatuz eta egun batetik aurrera ja ez dakiz zer eskubide eta erabaki ahalmen izango degula, baldin badakigu ez dela etorriko, ez dugulako sinisten estatuak horretan sartuko direla, pentsatu behar dugu gehiago zenolako erabakia jun gaitezken hartzen hemengo eragileen artean, eta zentzu hortan baita eragile sindikalen aldetik, nolabait ere momentu konkretu batean kristalizatu ezaketenak aldaketa orokor batean, baina de facto ja bestelako erabakiak aplikatzen dituenak Euskal Herrian, ez? Zentzu hortan, nik uste, ni laburbilduko nuke esanez, pixka bat zera, ez? Argentina esaten zuten hori, ez? Lehenengo interesatua buru jabetzan langile klasea da. Orain Ara Perezek, nahi duzunean, Ana. Vale. Arratsaldeon eta guk ere Estilasen izenean eskerrik asko eta niri izenean noski. Gonbite hau luzatzeagatik, azken batean, gure sindikatuaren, ez dakit, izaera edo sektoreko sindikatua da, irakaskuntza arloko sindikatua eta horrelako foroetan, irakaskuntzaren inguruan edo horrelako foroetan egotea, ohituta gaude, baina horrelako, ez dakit, politikoagoa den hitzaldietan edo foroetan ez dugu aukerarik izaten gurea kontatzeko. Egia da, zeharo desberdinak nik beste modu batez planteatu dut eta igual zuzenago erantzun dut hori edo pentsatu dut gure zer nolako erantzuna eman lehenengo saio honi, ez da. Esan dudan bezalan, irakaskuntzako sindikatua gara, irakaskuntzan aritzen garenon sindikatua. Ez da bakarrik irakasleen edo dozenteen irakaslea, baizik eta hor gaude dozenteak eta ez dozenteak ez diren beste langile asko, ez da. Baina, irakaskuntzako ezik guk esaten dugu eta honetan erabiltzen dugu hitz joku bat, ez da, klaseko sindikatua garela. Alde batetik aulako sindikatua gara, baina klasekoa ere. Horregatik, bertan lan egiten duten langileon lanbaldintzak eta eskubideen defentsan, horretan aritzen gara, baina horrez gain ere eragina edo gutxienez parte hartu nahi dugu hezkuntza ereduan ere. Eta hori horregatik, orain arte ibili gara lontzeri ez esateko, legea inposatua delako, eta guk ere pentsatzen dugu gure hizkuntza eredu propia erabakitzeko eskubidea izan behar dugula, beste erabakitzeko eskubidea ez da, edo orain momentu honetan ere Heziberri plan berriari ere, horretan ere ez gaude bat ere konforme eta pentsatzen dugulako gutxienez parte hartzeko aukera izan beharko genukela. Baina horrez gain ere gure sindikatua izaera soziopolitikoa badu. Eta apostu egiten dugu eraldakuntza sozialaren alde. Pentsatzen eta apostu egiten dugulako eta pentsatzen dugulako beste modu edo beste mundu bat, beste Euskal Herria eta gure kasuan gutxienez beste hizkuntza eredua ere posiblea direla eta horretan gaude. Orduan, honekin guztiarekin esan dezakegu izaera maila hau duen sindikatua gara. Oso anitza, beti, eta hori izan da ere gure ezaugarri bat, igual aniztasuna gero eta txikiagoa da, baina beti politikoki aniztasuna handiko sindikatu izan da, antzineko kanpaina zen 11 kolore baino gehiago pentsatzen dugulako eta horretan sinesten dugulako, baina anistasun horrek ez du baldintzatzen soberani edo subirautza prozesuaren ere gure diskurtsoa eta horren alde egiteko.
prozeso soberanista defendatzen eta defendatuko dugu, pentsatzen dugulako, bai Euskal Herriari, bai dagokiolako, herri edo nazio gisa bere esparru juridiko-politikoa aukeratzeko eskubidea. Gure ustez, Euskal Herriak politikoki nazio bat osatzeko duen eskubidea bermatu behar duela, ez da? Eta eskubide hori sustrai historiko, kulturau eta linguistikoan errotuz, herritarren ekimen eta herritarren borondatean oinarrituta gauzatu egin behar dugu, hori argi eta garbi. Inolako proiektu etnizista edo baztertzailean oinarrituta. Hori pentsatzen dugu, benetan inklusibo izan behar dela. Gu inklusibitate hitza erabiltzen dugu sarritan, pentsatzen dugulako eta aldarrikapena egiten dugu hezkuntza ereduan esaten dugunean eskola inklusibo izan behar duela, horrexegatik, gure apostua propia da publikoaren aldekoa, pentsatzen dugulako inklusiboena dela eta kohesio soziala bermatzen duena dela, baina hori beste momentu edo beste gai batean sartzea izango zen. Eta prozesu soberanista honetan pentsatzen dugu alderdi politikoek zeresan eta egiteko eta protagonismoa izan behar dutela, baina argi eta garbi esaten dugu herritarren parte hartze beharrezkoa dela benetan prozesu soberanista honetan. Eta hau esaten dugunean guk sindikatuak aldarrikatzen dugu ere eragile sozialen ezaugarria edo nortasun hori, ez da? Orduan pentsatzen dugu Euskal Herriak bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea. Nik ere, eta emakume eta feminista naizenean, ez da, erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu behin eta berriro gure gorputzari ere erabakitzeko eskubidearekin. Horregatik oso sakon eta oso errotuta dugun borroka bat, ez da. Eta orduan pentsatzen dugu hori izan behar dela herritarrekin eta sindikatuak prozesu honetan bidelagun izango garela, baina argi izan behar da herritarren borondatea izan behar dena, kasu honetan lidergoa hartuko duena. Orduan, hor badaude erritmo ezberdinak eta batez ere erritmo ezberdinak eta orduan eta badagoela jendea oso argi ikusten ez duena erabakitzeko eskubidea edo soberania prozesu honetan eta batzuk enfrentamientoa edo zuzenean egiten dute, ez da, gobernuak alde batetik, ez da, hori lehena eta bere potere ekonomikoak ere, ez da, eta nik hemen ere aipatuko nuke nola etxai berri bat, edo ez behar bat ez da inberria, baina, Tratado Transatlantiko hori TTIP famatuak ere, horrek ere nik uste hemen gauden sindikatuok demostratu dugu eta mobilizazioak egin ditugu horri ezetz esateko, baina argi dago tratatu edo akordio hauek, desde luego herrien erabakitzeko eskubidea edo subirautza justu horren kontran daudela eta talka egiten dutela. Orduan, erabakitzeko eskubidearen alde gaudenok, instituzioak, alderdi politikoak, sindikatuak, eragileak eta guztiok bat egin behar dugu, hain argi ikusten ez duten prozesu hori erakartzeko eta, lehen esan dudan bezala, prozesu inklusiboa izateko. Eta, horretan lan egin behar dugu eta sindikatu mailan hori, pentsatzen dugu, hori ere egin behar dugula, baina desde luego gu ez garala izango protagonista, baizik eta jendarte osoak hartu behar du protagonismoa bide honetan. Guazen bigarren gaira, gero azkenean egingo dut labur bilduz, apur bat esandakoak, baina boro bilduz, laburpen gisa egiteko. Bigarren gaia da Nafarroari buruz, edo lurraldetasunari buruz. Lehen esan dugu ustartze prozesua, igual euki aldao beste hitza bat, baina
horrela deitu diogu. Uztartze prozesu honetan, lurraldetasunaren bidean lan egin behar dugula uste dugu, parekotasunean. Hasieratik nafartarren borondatea errespetatuz osotasunean, noski. Eta Nafarroako gizarteari ondo eta sakonki azaldu zeitzun diran gure asmakizunak edo Euskal Herriko herritarren asmakizunak autodeterminazioari buruz eta erabakitze prozesuari buruz, zehazki ulertuta. Nafarroak berak du erabakitze eskubide prozesu horren ahalmena, edonola ezinbestekoa. Gure erronka da nola artikulatu alditugun maila biak, Euskal Herriko hegoalde uztartze edo batze prozesu hori bideratzeko, baina beti aldarrikatuz, gure ustetan, Nafarroako estatu historikoa. Zein izan alda sindikatuen iritzia, gai honi buruz, zein motatako estrategiak ikusten duzuen hegoaldeko lurraldetasunaren uztartzeari buruz, baita, gero, edo parekotasunean, Unidad de Acción Sozial eta Sindikala. Xabier Antza jauna. Nafarroko erreza da. Ni Miguel Sanzekin bat egiten dut. Bizarra Garaziko akordiaz egun batzuk geroago, Nafarroko parlamentuak Miguel Sanzen presidentearen eraginez, mozio bat, ez dakit adierazpen bat onartu zuten, non esaten zen, Nafarrek beren etorkizuna erabakiko zutela, eta nik uste dut Sanzekin egin behar dugula bat, eta horretan nago, uste dut hori esan zuenean ez zala pensatzen ari Nafarretaz baizik eta erkidegotaz, baina hori beste kostu bat. Nafarroaren eta herri artikulazioa eta... Aste honetan agertu da artikulu bat Jose Maria Esparzarena, hau Txalapartako editoria izan zana, jubilatua dagoena, eta beti, provokatzaile bikaina da, eta Ager Baskonun izquierda bertzale du artikulu horrek. Merezi du irakurtzea. Esaten zuen zer egin behar dugu Errebierarekin. Utzi, Espainiarako, eta faiatik gora egin beharrekoa. Gur gaur goizean, 9:00 2.217 afiliatu genituen Erriberan. Suerte pixka batekin, atxaldeako 2 edo 3 gehiago izango ziren. Espero dut. Gehienak, gure afiliatu gehienak, Erriberakoak ez dira euskaldiztunak, ez dute gehienak, eta ez dute gehienak abertzale botatzen adibidez. Baina garbi daukate den sindikatu abertzale baten militatzea. Hau ere, interpretatu daiteke, bitxikirei bat dala, sektorialegia dala garrantzi politikoa emateko, hala egin daiteke bestelako irakurketa bat. Hau da, politikoki adierazgarria dala, potentea dala, eta lana egin ezkero, eta baliabidea jarri ezkero, mugimendu abertzalea iristen dala, iritsi behar den tokira, Euskal Herri osora, ez da. Adierazgarria mugimendu soberastiarentzat orokorrean, esan nahi dut, zeren sindikalgintza abertzalea esanguratsu bihurtu da abertzaleak ez diren askorentzat. Egunerokotasunari lotuta agertzen delako, eguneroko beharrei lotuta agertzen delako. Baina afiliatu horiek, langile horiek ez dute referentzia politikorik ikusten, abertzalea, eta bere borroka jasotzen dituena, horregatik ez dute botatzen abertzale, ez abertzaletasunaren kontra daudelako. Zeinek kapitalizatzen du politikoki Ela eta Labek Erriberan, Nafarroan egiten ari diren lana, egiten ari diren borroka, egiten ari diren lan sindikala. Nafarroan ari gara etengabe aldaketa politikoa hitz egiten, abendurako manife importante bat prestatzen ari omen da, baina gu pentsatzen dugu aldaketa ez dela rekambio. Hau da, Euskaldunak eta abertzaleak eraso asko jaso ditugu Nafarroan, eta oso eraso bortitz eta sentituak dira, eta konpondu behar ditugu, hezkuntzarenak, EITB ikustea, edo erkidegoarekin ditugun harremanak sendotzea. Baina aldaketa
da, edo nik hala pentsatzen da behintzat, erregimen foralista navarristaren suntxiketa. Eta hori presidente aldatzea, baina askoz gehiago da. Bestelako hegemonia politikoa, soziala eta sindikala eskatzen duelako. Eta nik ezakit honetaz benetan konstienteak garen. Erregimen hori benetako hegemonia bat osatu du hamarkadotan. Duela urte batzuk, aukera egon zanean, duela 8 urte, 7 urte, aukera egon zanean PSN-erekin gobernu aldaketa bat osatzeko, nik profetaren egin nuen, berrian, artikulu batean. Hasieratik esan nuen, konpoketa hori imposiblea da. Gobernu berri hori ez da osatuko. Gobernu izango da berri PNRena. Eta ni ez naiz profeta. Baina hauteskundeak ospatu eta hurrengo egunean, lehenik atera ziren eragileak PSN-eri eskatzeko UPNrekin konpontzeko asuntoa, komisiones, UGT eta patronala izan zen. Horiek izan ziren, lehenik atera ziren eragileak aldaketa politikoaren aurka. Horrek bazuen bere garrantzia, pentsa daiteke, sindikatuen ez. Erregimenaren parte potentea direlako. Nik ulertzen dut, eta hau ere provokazio gisa botako dut egoitza politiko honetan, ulertzen dut eremu politikoan, eramaten den borroka, zera eskatzen duela. Zientzia politikoan catch-all estrategia bat. Hau da, catch-all da dena harrapatu, ez da, atrapalo todo. Botoak bilatu behar dira, aldi den tokian, ez da. Eta adibidez, nik ulertzen dut, mugimendu abertzaleak bilatu behar bitula bere botoak baita ere, UGT, komisiones, PSN eta desafekto guzti horien artean. Nik hori ulertzen dut. Eta ulertu bakarrik, hori egiteko mugimendu soberanista abertzaleak Nafarroan, nolabait lausotu behar ditula guk sindikalgintzan, sindikatu horiekin ditugun eredu sindikalaren diferentziak. Baina mugimendu soberanistak eta abertzaleak ulertu beharra dauke, gure militantentzako beharrezkoa dela, irala bizikoa dela, egunero desberdintzea eredu sindikal bat eta bestea. Bestea beste, eremu sindikalean eta enpresetan etnozidio bat garatzen ari direlako. Hainbat enpresetan, despedituak, kaleraturen listak, ELA, LAB eta SK-ko militanteak izan direlako. Beste sindikatuek, auzitegiak demostratu duten bezala. Hala, benetako etnozidio bat gertatzen ari da. Eta guk ezin ditugu lausotu eredu sindikalaren eremuan ditugun diferentziak. Mao Tse-tunek esango zuen herri barneko kontradikzioak direla. Nik ez dakit zer den, baina kontua da, importantea, honetaz ez dugu hitz egiten, honetaz politikarekin, alderdi politikoekin, baina honetaz ere hitz egin beharrako. Eta, provokazio gisa, nahikoa, oengoz. Xabirrak esan duen bezala, problema gobernu aldaketa bat, baino zabalagoa da, erregimen baten suntxiketa, edo eraizpena, eta sistema berri baten eraikuntza izan beharko litzateke, noski gobernu aldaketa batek hortan lagundu beharko luke, baina nago ja egintza daukagula hori, ez? Ja ikusten ari gara Barzinaren gobernuaren ahultasuna gero eta handiagoa, eta ja egintzat emate ditu gauza asko, ikusteke dagoena bereziki aldatu beharreko hegemonia asko hortan daudelako. Eta edozein kasutan, ustete gaur egun Nafarroan bizitzen ari garena momentu honetan eta fase honetan prozesu destituyente badela. Hau da, arrazoi askorengatik bilatzen ari da jatorri, ikuspegi eta arrazoi ezberdinetako personen eragileen gogoa, nolabait ere, eta nazkaia pixkat ezarrita dagoen erregimen horren kontra bere sistema osoan, Txeberrek ere esan duen bezala, enpresaria, sindikatuak eta elite batzuen inguruan komunikabideak eta bere zerbitzura dauzkatenak eta etengabe elikatzen direnak, ez? Baina prozesu destituyente baterako gogoak egotea ez du esan nahi batetik benetan dakigunik gero ze gertatuko den, eta horregatik zalantza asko pizten ditu
benetan bestelako hegemonia batzuk edatuko eta gailenduko badira Euskal Herrian eta Nafarroan bereziki, ze ardatzen inguruan eraikiko diren horiek ez. Eta nik uste gaur egun, maila batean politikoki zuzena bihurtu dalako erabiltzen degula denok Nafarrek erabakiko dutela bere etorkizuna, Sanz eta gu ezin gera kasualidadez ados egon, seguruna hor badago asko ikasteko ez. Azken batean ja politikoki zuzena bihurtuan kontu bada. Gero badakigu erabaki asko Madrilen hartu izan direla, eta hori ikusi dugu politikagintzan, eta hori egun ere etengabe mahai gainean dagoela, baina funtzionatzen du mantra horrek, ez? Eta denentzako balio du. Kontua da nork ematen dion edukia. Kontua da azken batean erabaki horiek zeintzu diren eta zertarako diren. Eta nire ustez, gako handienetako bat egongo da, ez bakarrik, abertzale eta euskaldun mundutik, zapalkuntza eta bazterketa hori eta sindikalgintzan bereziki, Xaberrek esan duen bezala, ELA eta LABeko eta ESEKako militante izatea lan zentroetan bereziki zaila izan da egondalako sistema oso bat jazarri egin zaiguna, baina esaten nuen bezala bizi izan ditugu erregimen horren erasoa bortizki eta modu batean euskararen kontra, euskalduntasunaren kontra, baina horrek ez du esan nahi erregimenaren kontra altxatzen ari guztiek arrazoi berdina dituztenik. Eta seguruenik elementu zentral eta nagusiak bete-betean bat egiten dutenak sektore guztietan arrazoi gehiago dituztela ustelkeriarekin, eredu sozioekonomikoarekin, politika ekonomikoekin, elite batzuk bere burua aberasteko edo bere lagunak aberasteko egin dituzten kontuekin. Eta nire ustez, erabakitzeko eskubidea benetan, Nafarrentzat ere, aldarrikatzen ditugun politika gintzatik, sindikal gintzatik edo zehartera giletik, ez detuzte benetan garenik lehenengo alternatiba edo lehenengo indarra gako horrekin bat egiten duena herritarren kezka bideratzeko garaian. Hau da, erregimenak ezarri duen nolabaiteko aberastasunaren pilaketa eta harrapaketarako sistema hori aldatzeko bidea, nolabait ere bestelako eredu bat martxan jartzez aparte, benetan ekonomiaren antolaketa eta lan munduaren antolaketa bestelako bide bat emateko alternatiba benetan soberanismoari, Euskal Herriko soberanismoari lotuta dagoenik. Eta nik uste hori pentsatzeko kontu badala. Azken batean, hori bada, nik uste Nafarroan ikusten direla prozesuak hainbeste galdera dauzka erantzuteke, ikusten direla baita Euskal Herriko beste lurralde batzuetan despejatzeke dauzkagun elementu asko. Azken batean, arlo sozioekonomiaren inguruko benetan galderak eta jendearen atxekimendua erabakitzeko eskubidearen erabilerari eta erabakitzeko eskubidean oinarritutako prozesu politiko bati bide emateko, benetan horrek ze onurak ekarriko dizkion bere eguneroko bizitzen. Azken batean, nolait ere, ardaz nagusia sentimendu nazionalarekiko atxikimendua izaten jarraitzen du. Eta benetan prozesuak eraldaketa sozialerako balioko badu eta benetan jendearen gehiengo zabal batekin konektatzeko nire ustez bildu behar du aukera hori eta profitatu behar du aukera hori, nik uste hortan, oraindik ere etxeko lan handia dauzkagula egiteko denok. Ez bakarrik sindikal gintzatik, baizik eta baita ere politikatik. Konbentzimendua eta atxekimendua, nik uste baldin badira gure ardaz nagusiak nolabait ere erabakitzeko eskubide horren implementazioan, askotan lurraldetasunarena modu absolutuan bizitzen dugunez, Euskal Herria batua eta askean nahi dugunok, kasik, nervioso jartzen gara, gai hauei nolabaiteko erantzun positibo bat ezin diegunean eman, ez? Eta nola konponduko da Nafarroaren auzia, edo iparraldearekin gertatuko da, edo, ez? Eta justo nik uste azken batean erabakitzeko eskubidea planteatzen duen metodologia demokratikoki impekablea aplikatzen balin badegu, horrelako galderein naiz eta segun arkitektura juridikoa eta horrelako gozak beharko diren, seguna da bataia politiko eta ideologiko bat erraztasunez irabazi daitekena, naiz eta
sistema kontrara bestelakoak erabiltzen dituen, ez? Eta naiz eta dramatismoarekin bizitzen dugun lurraldetasunaren auzia, seguruna herri atxikimenduaren lanketa horretan eta konbentzimenduaren esparruan arrazoi gehiago topatuko ditugu nolabait ere positiboak diren elementuak plazaratzeko, nolabait ere gure estrategiaren kontra dijoazena baino. Nafarroan nik uste dut momentu honetan dauzkagun erronkak pasatzen direla benetan egungo erregimen horrek ezarri duen injustizia egoerari benetan, proiektu nazional batekin erantzun positiboagoa eman dakiokela erakusten baldin badigu. Hor dago gako nagusia. Ardatze identitarioaren lanketa horren punta de lanza bezala edo horren nolabaitera aitzindari bezala ekartzen duena da terreno horretara mugatzea eztabaida. Terreno horretan eramatea eta nik uste benetan gure eskubide baita linguistiko nazionalen eta politiko zibilen egikaritzea prozedura demokratiko egokia jartzetik dator. Okertuko ginateke, nolabait ere, kalearen ahotsa, sindikalgintzaren, langile mugimenduaren, herri mugimenduen ahotsa, gobernu aldaketa batekin lausotuko bagenu edo baztertuko bagenu. Asko dira eta epe luzean aldatu behar diren gauzak benetan gure helmugara iristeko. Eta zentzu hortan, nolabait ere, kaletik, baita gobernu herri batentzat egongo dan presio hori modu positibo batean eta eraikitzaile batean gu bideratzen eta beste batzuk entzuten jakin beharko genuke. Bai. Egia da, egoera lehen esan dudan bezala erritmo guztiz ezberdinak dira, sakondu beharko dugu eta nik oso baikor ikusten dut. Momentu honetan niri ere pentsatzen dut hori dagoen edo dugun sensazioa da hori jendea dagoela gobernuaren edo aldaketaren alde edo aldaketa hori dela lehenengo puntua eta badaudela beste puntuak oraindik igual jorratzeko zailtasunak izango ditugula. Guk adibidez gure kasuan irakaskuntzako sindikatua garen bezala esan dugu, ez da, horko hemen zailtasunak baldin baditugu eta lege inposatuei aurre egin behar baldin badiegu, han askoz bortitzagoa dira, legeak aplikatzen ari dira, euskarari edo euskararekiko erasoak etengabekoa dira, eta ez dago orduan batzuetan pentsatzen dugu hori gainditzea egin behar dugun esfortzua askoz handiagoa da hemengo erkidegoan baino. Baina horrek ezin digu utzi hori guk nazioa eraikitzeko asma nahi baldin badugu, erritmo horiek errespetatu beharko ditugu noski, baina batera egin behar dugu. Eta pentsatzen dugu batzuetan hori erabakitzeko eskubidea defendatzea hori ere eskubidea da, naparrek beraien erritmoa izan beharko dute, baina nazio bagara eta nik uste horretan egin behar dugu apostua zelan egin, egia da indar korrelazioak eta markoak guztiz desberdinak dira, hemen batzuetan bideak errezagoak izaten edo omen dira, ez dut esaten honekin beti errezak direnik, eta hor oztopo gehiago topatzen dugu olako eraikuntza nazional egiteko. Baina nik ere pentsatzen dut, eta gu pentsatzen dugu, ez da, horretan eta batzuetan ertzak igual leundu egin beharko dugu benetako apostu komuna eta eraldakorra egiteko. Baina, horretan ere gu hainbat momentuetan hartzea hitza hori, Nafarroa beti pentsatzen dugu haiek erabakitzek eta hori defendatuko dugu noski, baina erritmoak eta benetako lehentasunak horri aurre egiteko hori. Nik uste hemen daukagula aukera benetan transformazio edo eraldaketa egiteko Nafarro mailan ere. Eta orduan, goaz, hirugarren gaira. Uztartze prozesuarekin lotuta eta juridiko-politiko egoera berri bat eginez, eredu sozioekonomiko propio bat eratzea da helburua.
zuok hemen zauzien sindikatook izan zarie sortzaile, egile eta partaide eskubide sozialen gutunaren prozesuan. Hori alde batetik. Gero, bai, esan beharra dago, zalantzan edo arrisku edo galzorian dauzela krisialdi ekonomikoa medio, oinarrizko eskubideak, esate baterako hemen esan dira ja, eta gogoan daukaguz guztiok, ez? Hezkuntza, euskararekiko erasoak, osasungintza, enplegua, emakumeen eskubideak, gizartegintza, eta bar. Egoera oso zaila iruditzen zaigu. Euskal Herriko gizarte gehiengo batek ezin dugu jarraitu jasan edo pairatzen egoera hau denbora gehiago. Gure gazteria etorkizun barik, eta ez da dramatizatzearren. Privatizazioen gehikuntza edo areagotzea. Zerbitzu publikoen suntziketa edo desegite prozesua. Euskaraz bizitzearen ezina. Pobreziaren haunditzea, eta abar. Orduen, gure gaia orain da, apur bat hemen aztertzea, zein estrategia mota, eta oso erronkatsuak dira ere, hemen esandako guztiak, zein estrategia mota ikusten duzue sindikatuak eredu sozioekonomiko propio eta berri bat eraikitzeko asmotan. Egoera juridiko politiko berri baten aldarrikapena eginez. Hori da apur bat, labur bilduz. 2 minutos. Da, oso laburra eta oso erronkatsua esan dut, baina dena den gero igual debatean zabalduko da guztia. Xavier. Bueno, ni galdera honi erantzuteko beste galdera bat egingo nuke. Dala, zein da mugimendu soberanistak duen erronkarik handiena nire ustetan. Eta nik pentsatzen dut, soberanistak konsideratzen dianok, bi mitokin bukatu behar degula eta lan bati eutsi behar diogu simplifikatzeagatik. Lehenengo mitoa da Arkadiarena. Hau da, tresnak edukiezkero gu ikaragarrietan buru izango behar. Gu izango behar honenak. Gure arazoak guztia konponduko dira, gure arazoak Espainiatik datozelako. Independentziak euskaldun egingo daitu, independentziak solidario egingo gaitu, eta argal eta guapo ere egingo daitu, baldin badu. Eta beste mitoa da Maltzagarena. Niretzako Maltzagaren mitoa kalte ikaragarria egiten ari da estrategia soberanista bati. Badaukagu abesti bat oso barneratuta, abertzale izan ezkero gauden denokanai, hori oso zea daukagu, baina gizartean gatazka dago, eta agian abertzale guztiak ez daude prozeso soberanista batako, eta are gutxiago justizia sozialean oinarritutako politika baterako. Esplikatuko naiz horri buruz, baina niretzako Maltzako paradigma politikoak porrot egin du eta bukatu da. Esaten nuen bi mitokin bukatzea eta lan bati eustea. Eta zein da eutsi behar dugun, egin behar dugun lana. Niretzako mugimendu abertzaleak, soberaniaren aldeko borroka daukan erronkarik handiena da, gehiengo zabalagoak lortzea. Jende gehiago atxikitzea proiektuari. Azkenean, gehiengoa behar dira, prozesu hau egiteko. Bai arlo soratzalean eta soberanistan. Bestela ezinezkoa da, eta apostu horretan egin behar dugu lan, gehiengoa irabazi behar dugu. Asko aipatzen da egunotan Katalunian, Euskal Herrian, handik niretzako ikasgai potente bat dator, dala nolatan mobilizazio sozialak lortu du sistema politikoa mugitzea agian nahi ez zuen tokira. Eta hori oso importantea da. Dinamika horretan badaukagu zer ikasi. Baina nik uste dut badaukagula beste referentzia batzuk ere. Adibidez, Eskoziakoa. Eskoziako prozesuan, gizarte ereduaren inguruan eta justizia sozialaren debatea, puri-purian egon da,
galdeketaren, eztabaidaren barruan. Nazionalismoak justizia sozialaren ikurra egin bai du berea, eta neoliberalismoa irudikatzen duten tori eta laboristen kaltean. Eta horrek ekarri du, adibidez, laboristen porrota, zea. Duela aste batzuk, Jule Goikoetxea, anatzen dagoena artikulo zoragarri bat idatzi zuen honi buruz, esaten zuen, Eskoziaren inguruan asko eta asko esaten dute, Eskoziako debatea ez dela izan identitarioa. Eta Julek, eta nik konpartitzen dut, erabat, berak asko zobeto esplikatzen du, ni baino, esaten zuen, eta hori ez alda debate identitarioa. Justizia sozialaren debatea ez alda debate identitarioa. Nazio identitateak ezin alditu inkorporatu justiziazko baloreak, solidaritza baloreak, eta hori ez alda debate identitarioa. Nolako gizartea izan nahi dugu? Hori ez alda egin beharreko debatea. Prozesu soberanista batek gehiengoak atxikitu behar ditu, baina aldi berean indarguneak identifikatu behar ditu. Agian Katalunian hizkuntza eta kultura izango dira indargune bat, nik ez dakit, pensatzen dut baietz. Euskal Herriak edukiko ditu bere indarguneak, baina Euskal Herria badauka berezitasun bat gizartean, bakarrik modu antzekotan behintzat, Quebecen errepikatzen dena. Existentzen dela, estaturik gabeko nazioa txikitzen duten nazionalismo, sindikalismo nazional bat. Eta sindikaldi gintzabarrek gehiengoa dauka. Ni benetan sinisten dut, justiziaren alde, langileen alde, gizarte eredu justuago baten alde lan egiten badugu, erreferentzia soberanistak gehiengoak jasuko dituela. Eta hori da behar duguna. Hau da, ezin degula banatu justizia sozialaren borroka eta borroka soberanista. Horregatik diot, maltzadako paradigma politikoak alterako daukagula fase honetan. Hori da, ni behintzat egiten dudan irakurketa. Badakit diskutigarria dala erabat. Nik dudarik ez daukat, Urkullu jauna, goizero esnatzen dala, eta esaten du, haze suerte txarra daukagun erkidegoan. Europa osoan, historikoa eta majoritarioa diren sindikatuak, elkarrizketa sozialaren alde daude, konzertatzen dute, eta doikuntza politikakin ez dira gehiagik kejatzen. Hemen ordea badago sindikalismo abertzale bat, gehiengoa dukeena, horietako bat historikoa da, eta ez du betetzen dagokion funtzioa. Mendira joan da, o mendira joan dira. Europako barne produktu gordina daukegu, baina sindikalgintza gaiztoa. Eta horrek ekarri du, Confebaskek idaztea Espainiako gobernuari, ELA eta LAB ilegalizatu behar direla. Ez duelako, konzertatzen, ez diolako, ez gehalako, balizko, maltzaga batera joaten, bereik nahi duten diseinua egitera. Eskubiak, Nafarroan zein erkidegoan aldaketa politiko eta sozialaren erreferentziak suntzitzea erabaki du. Hau ez da gertatzen duela 25 urte. Duela 25 urte, gure eskubi patriotikoak joku erregelak errespetatzen. Joku erregela batzuk, marragorri batzuk batzuzken. Garro ez dauke. Orduan, maltzagoko referentzia hartu behar dugu? Bueno, hau, zerako. Eta honek eskatzen du, niretzako, eta ezker soberanistaren munduan, bai politikoa, soziala eta sindikala, innovazio politiko bat behar dugu. Innovazio politiko bat, besteat beste, gauza asko definitzeko, baina besteat beste baita ere, definitzeko aurrerantz alderdi politikoak eta sindikatuak nola erlazionatu behar garen. Ze horretan, iraganean, gure ustez, iraganean, praktikatu diren ereduak ez digute balio behar dugun tokia juteko. Nik horrela pensatzen dut behintzat. Duela egun batzuk, argitara atera da Confebaskek ELA eta LAB ilegalizatzea eskatu duela Espainiako gobernuari, legedian aldaketa bat eskatuz. Eta askatasun konstituzionalak aparte, empatiak aparte, askatasun sindikala aparte, kezkatzen aldu politikoki ezker soberanista eskakizun horrek. Sinisten aldugu prozeso sozial nazionaleko kalterako dela. Askatasunen eta eskubideen kontuen aparte. Guk, benetan, eta honekin bukatzen dut, sinisten dugu, gizarte ereduarekin eta justizia ekonomikoarekin zerikusia daukaten gaiak sekulako indarguneak
direla prozesu soberanista batean. Lehen, herriberako adibidea jarri dut. Guk ez dugu mirarik egin herriberan. 2.500 afiliatu dauzkagu lan egin dugulako. Jendeak identifikatu dulako sindikatu abertzalea bere borroka laborariako tresna egokia. Hoxe da gure arrakasta. Politika kapitalizatuko aldu hori, egiten ari den lan hori. Hortxe galdera. Bueno, eredu sozioekonomiko propio baterantz edo egin beharreko bidea. Leno Edurnek aipatu du sarreran Rafa Diez. Rafa Diez beti hola berotzen ginean esate zigun, bueno, no hay protesta sin propuesta, no? Zegu protestarako oso zaleak, baina beti ere berobeak, bueno, gure lekuan jartzen gintun eta nolabaiteko proposamena ere artikulatu behar genula eta euki behar genuela eskaintza bat langileentzat eta Euskal Herriarentzat oro har. Guk uste dugu plantatu behar diogula gure buruari eredu sozioekonomiko propio baten eraikuntzarako edo horren inguruan urratsak egiteko eta baliabide gehiago edukitzeko egun magiko baten zain egon behar dugu. Hau da, nolabait ere burujabe izateraino itxoin behar dugu horretarako, posible dan burujabe izatea bitartean ez balin badegu nolabaiteko almena eskuratzen eremu sozioekonomikoan, eta bereziki, nik uste galdetu behar diogula gure buruari, posible den, eratu behar den gehiengo sozial hori eratzea, benetan erabakitzeko eskubideak eta prozesu soberanista batek jendearen bizibaldintzetan benetako aldaketa positiboa ekarriko duela edo ekar dezakeela, planteatzen ez balin badegu, ez? Lehen Xabierrek justizia sozialaren ikuspuntutik planteatzen zuena nik uste. Azken batean, guk behin eta berriz adierazi izan dugu, gu prest gaudela nolabait ere herri honek behar dituen akordio politiko eta ekonomikoak egiteko. Baina lehen esan dan bezala ere, zaila da planteatzea nolabait ere Euskal Herrian akordioak eman daitezkeenik zu maitik kanpo bota nahi zaituenarekin. Ez nolabait ere zu ezabatu nahi zaituenarekin. Kasu honetan gainera ilegalizazioa eskatuz nun eta Madrilen, ez? Horretarako patronal batzuk, askotan esaten da, diruak ez dakala berririk, Confebaskek bilatzen du alduen lekuan, ez? Eta zentzortan, benetan bestelako eredu baterako solaskiderik dagoen zaila da ikustea horrelako baldintzetan. Beste kontu bada, benetan prozesu soberanista batean sinisten dugunon artean zer egin daiteken bitartean, ze bestelako urratsak eman daitezken, arautuz, borrokatuz, lantegietan urratsak lortuz, eta azken batean modu unilateralean hortan ere ekinez, ez? Baina garbi edukita benetan justizia sozialaren ardatza eta aldaketa sozialaren beharra prozesu politiko horren erdian egon behar duela, benetan gehiengo sozialak erekiko baditugu Euskal Herrian. Lehen aipatu da, nik aipatuko dut Kataluniako adibidea gauzatxo batean, sinpleki, gehiago ezautu beharko nuke bestelako teoriak egiteko, baina azaroaren 9-ko nolaiteko prozesu, parte hartze prozesu arrakastatsu horretan, hala ere irakurketa eginez eta bar, ikusten dira parte hartze maila eta porcentaje txikienak ematen direla justo zonalde pobretuenetan eta langile auzo eta zonalde nagusietan. Seguruna ere bada, kontu jatorria, hizkuntza eta bestelako gauza asko nahaztuko dira, baina benetan prozesu politiko batean, aldaketa prozesu batean, burujabetzaren eskuratze horrek edo burujabetzaren erabilera horrek benetan aldaketa sozialerako erabiliko den, baliagarria den eta batez ere behin eta berriz ez entzutean gauza batzuk gerorako utzi behar direla, eta momentua dala denok batera egitea horretarako, nik uste hori funtsezkoa dela. Hemen gauza batzuk ezin dute itxaron, hilala bizikoa direlako jendearen bizi baldintzetan. Ezin dute itxaron ea
lortuko dugun eskubide baten aitortza. Beste kontu bada ere gauza horiei erantzuten diegun bitartean modu estruktural batean erantzuna burujabetzaren bidez ere eman aldiogun, eta erantzun hobeagoa eman ahal izan dizaiok egun, gaur egun politikagintzatik, bestelako sindikalgintza batetik eta estatu egituretatik ematen zaiona baino. Hor dago gure erronka nagusia, baita ere sindikalgintzarena. Benetan, eguneroko arazoi ematen diegun erantzun horri, erantzun politiko orokor bat artikulatzeko eta emateko gaitasuna izatea, erabakitzeko eskubidean erabilaren bidez. Ni ez naiz gehiago sartuko pixka bat azken batean prozesuaren baitan nolabait ere Confebaskek, Nasmo horrek nolabait ere zenolako kokaleku uzten duen edo ez. Baina egia da gaur egun badagoela nolabait ere hemen dagoen indar sindikal eta soziala relatibizatzeko joera. Nolabait ere gehiengo politiko abertzaleak eraikitzeko aukera ematen du askotan gehiengo sindikala abertzalea eta eraldaketarako hor dagoen potentziala relatibizatzeko aukera pentsatzen delako, nire ustez, gehiengo abertzale horren artikulazioak suposatzen duela PNV-rekin akordio bat egitea. Eta hor, nolabait ere, balen epatuan bezala, klaseen arteko bestelako adostasunak eraikitzeko baztertu behar direla gai sozialak. Edo baztertu behar direla gaur egungo status quoa arriskuan, kolokan edo aldaketa bidean jar dezaketen gauzak hain justu erakarri nahi dugun hori ez usatzeko. Eta hor, nire ustez, siglen araberako kalkulo hori oso zilegi baldin bada ere, nik uste kale egiten dugu benetan, egin nahi dugun estrategia horretarako da jendearen atxikimendua benetan biltzeko, gehiengo sozial berriak eraikitzeko, planteatu behar dugun estrategiari. Eta da azken batean, benetan begiratzea jendearen beharrei, jendearen nahiei, eta horietan eragiteari begira. Bueno, egoera edo egungo egoera sozioekonomikoa momentu honetan jasanezina dela eta irauli nahian, ez da, hemen gauden sindikatuak eta beste sindikatu batzuk eta eragile sozialekin hainbat momentuetan mobilizazioak izan dugu honi exigitzen hori aldaketa soziala eta ekonomikoa beharrezkoa dela. Eta horretan mobilizazioak egin ditugu, greba batzuk garatu ditugu, baina momentu baten esan genuen, aldarrikatzen dugu beste eredu, beste jendarte eredua beharrezkoa dela eta posiblea dela, baina ez dugu definitzen nolakoa nahi dugun, ez da? Orduan, hori ikusita, planteatu genuen hori, zerbait egin behar genuen nahi dugun Euskal Herria irudikatzeko eta egiteko. Eta holan hasi ginen hori, haurnazketa honetatik ikusita egungo krisia ez dela krisi ekonomika soilik, baizik eta krisi sistemikoa, eragina duelako arlo guztietan eta ez bakarrik arlo ekonomikoan, arlo ekologistan eta berdintasunean atakatzen duena, eredu soziala, nola da, produkzio eredua eta orduan hori izan zen hausnarketa honetatik, pentsatu genuen hori beharrezkoa zela hori irudikatzea eta orduan eratu genuen olako asanblada bat eta asanblada horretan eragile sozialak eta sindikalak egon ginen eta han erabaki genuen hori, honi irtera bat egiteko hartu genuen mandatu edo izan zen eskubide sozialen karta egitea. Hori izan zen orain dela urte bete, ereduak badaudela munduan zehar eskubide sozialak eta eredu asko dago, baina guk nahi genuen edo planteatu genuen erronka zen, nahi genuen benetako prozesu parte hartzaile izatea, benetan eraldatzailea nahi baldin bagenuen prozesu hau izatea. Eta, hori hartu genuen erronka hori, eta, urte bat pasatu da, eskuartean, baina badaukagu
karta soziala, eskubide sozialen karta erredakzioa badaukagu, eta egiten dugun balorazioa da, azkenean positiboa urte bat eman dugu, baina lortu nahi genuen parte hartze zabala, horizontala, anistasun guztiak sartzen zirenak eta tratatuak izango zirenak modu batez lortu dugu, ez da? Eta, prozesu honetan eta definitzeko Euskal Herri eredu hau, egin genuen hasieran, olako formazio mintegiak hiriburu guztietan garatu genituenak, 180 pertsonak parte hartu zuten, eta horiek izango ziren modu batez herrietan eta sektoretan dinamizatuko zutenak prozesu parte hartzaile hau, ez da? Urte bat izan eta gero ikusi dugu nola 120 edo 110 herrietan edo auzoetan eztabaidak sortu direla. Eztabaideak ez dira bakarrik lokalak, baizik eta sektorekoak ere, eta sektoreak izan dira anitzak, ez da? Feminismoa handienetako izan zen, hor talde asko eta 110 emakume elkartu ginen definitzeko zer nolako eredua nahi genuen, porque argi genuen karta soziala feminista izan beharko zen benetan eraldakorra izateko, eta orduan hor apostu handia egin genuen, baina beste sektore batzuk ere parte hartu zuten, gainera sektore batzuk normalean igual edo zailtasun handia ditugunak haiekin konpartitzeko, ez da? Eta hoien artean daukagu anistasun sexualekoak, anistasun funtzionalekoak ere parte hartu zuten honen redakzioan, jatorri anistasuna, eta euskaldun edo euskara mundua ere parte aktibo izan zuen, baina horrez gain, esaten dut, herri askotan parte hartu zuten, eta taldean egon ginen, talde dinamizatzaile edo motor edo lakoa dena, ez da, gure enkargo izan zen ekarpen horiek jasotzea. Jaso genituen 1.200 pertsona baino gehiago parte hartu zuten, eta ia 200 ekarpen fitxak edo jaso genituen. Ekarpenak dira eskubide bakoitzari, eta orduan hori hartuta egin genuen, erredakzio hori luzea da, eskuragarria dago, ez baldin baduzu fizikoki webean dago, eta balorea da hori, karta bera, prozesua bere izan da hori, baliotsua, ez da? Eta aurkezpena egin genuenean 155 eragile sozialek eman zuten atxikimendua. Orduan, pentsa dezakegu positiboa dela, baina ez dugu hori baino gehiago nahi dugu. Egia da, Hego Euskal Herrian gauzatu dugula, kontaktuak, karta jaio da nazionalizaera izateko, baina Ipar Euskal Herriarekin kontaktuak izan ditugu, baina momentu desberdinetan gaude, eta orduan gauza izan zen hori. Orain, momentu honetan, fase hau da, karta idazteko fasea bukatu dugu, eta momentu honetan gaude sozializazio eta atxikimendu fase alde batetik, baina mobilizazio fase ere. Eta mobilizazio fase honetan ditugu, alde batetik hori, pentsatzen dugulako karta hori izan behar dela tresna bat, tresna bertan egon garen ontzat hori barneratzeko eta foro ezberdinetan erabiltzeko benetan aldarrikatzen dugunean edo lan akordioak negoziatzeko momentuan edo tresna hori izan behar da guretzat hori erabili behar duguna eta zilegitasuna ematen diguna. Orduan, holan aurkezpen edo asanblada bat egin genuen, hor asanblada da erabakitze edo erabaki gunea, eta horretan planteatu dugun hori alde batetik sozializazioa, atxikimendua eta zabaltzea, eta gero beste aldetik ere mobilizazioak. Mobilizazioak deituta ditugu martxoaren 14-rako, eta horrekin batera ere interpelazio politikak egin nahi ditugu, orain aprobetxatu udaletxeko hauteskundeak egongo direla ere,
kartan dagoen hainbat puntu garatzeko eta erabakitzeko. Eta horrekin batera ere, eta hori lotuta ja Ipar Euskal Herriarekin, pasan urtean aurkeztu zen herrixka alternatiba. Herrixka alternatiba da hori klima aldaketaren inguruan dagoen horrelako alternatiba bat eraikitzeko. Europa mailan ari dira herrixka alternatibak eratzen, eta hemen ere Euskal Herri mailan ere eratzeko alternatiba badago. Honen helburua da edo lanildoa izango da klima alda ez dadin jendarte edo sistema oso aldatu behar da, eta bat egiten du kartarekin edo kartak duen konpromisoarekin. Orduan, urriaren 2015ko urrian egongo da olako foro bat Parisen, goi mailako foro bat, klimaren aldaketaren ingurukoa gauzatuko dena, eta guk herrixka planteatuko dugu Bilbon olako kontrakumbre bat edo horrelako non eragile sozialak eta sindikalak kartarekin bat olako mobilizazio erraldoia egiteko. Badaukagula, badago eta hori da, alde batetik definitu dugu zer nolako Euskal Herria nahi dugun Euskal Herri bat, eredu bat non pertsona guztiak edo sartzen garela, eta orduan orain bidea daia guztiok edo elaborazio parte hartu dugun guztiok ia tresna bezala erabiltzen dugu benetan bere funtzioa betetzeko modu batez. Orduan, igual behar bada pasatzen gara debatera, edo norbaitek parte hartu gura badago edo altxatu eskua eta galderak zuzenean egin. Inork. A ver, Elena Gartzia. Bai, arratsaldeon. Bueno, lehenengo eta behin eskerrak eman dizuet, antolatzeagatik saio honetan. Bueno, yo hay una pregunta en todo lo que os he estado escuchando. Os he estado oyendo hablar de unidad, os he estado oyendo hablar de la necesidad de unir fuerzas y cosas por el estilo. Sobre todo yo creo que más a Ana, si me permites que te haga una referencia directa. Pero hay una cosa, por otro lado, sin embargo, también he creído entender, igual estoy equivocada, he creído entender que hablabais como que si no tenemos una idea igual de lo que son los derechos sociales que queremos para esa Euskal Herria que queremos construir, ya no podemos tener una unidad de acción en esa búsqueda de una nación reconocida. Yo la verdad es que creo que en este país, estamos personas de muy diversos ámbitos, ideas y procedencias, historias y demás, y yo creo que aquí todos tenemos mucho que aportar. Y en este sentido yo creo que la lección que están dando los componentes de Euskal Herria Bildu es muy importante, porque han conseguido distintos grupos políticos pues unirse precisamente para hacer una mayoría social suficiente que nos lleve a la consecución de ese país. Y en ese sentido a mí me gustaría preguntaros a los tres representantes sindicales si os habéis planteado recuperar esa unidad de acción, que todavía no sé por qué perdisteis hace un tiempo, y que creo que también sería importante que la recuperaseis, precisamente para tener esa mayoría social también desde el ámbito sindical. Bueno, uno es responsable de lo que dice y de lo que da a entender. Y en ese sentido, pues soy responsable de haberme explicado mal o no bien, al menos, ¿no? Claro que en un proceso soberanista
pueden participar personas que tienen diferentes modelos de sociedad y diferentes concepciones sobre cómo debe organizarse los elementos de justicia social, de protección social o de protección del mundo del trabajo. Lo que yo quería decir es que el movimiento independentista, el movimiento soberanista, tiene un reto, que es ganar mayorías sociales que hoy no tiene, y lo tiene especialmente en unos territorios más que en otros. Y lo que nosotros creemos, ¿no? Porque creo que he utilizado varias veces el verbo sin instituta, lo que nosotros creemos es que para ganar esas mayorías que el proceso soberanista necesita, será más fácil ganar esas mayorías si sectores que hoy están alejados de lo abertzale perciben en el movimiento soberanista un movimiento que cuida o mejora su protección social, la protección de los suyos, el cuidado de sus mayores, de sus enfermos, que eso es un elemento que puede fortalecer el movimiento soberanista. No quiero decir que quienes no piensen así no sean soberanistas o lo que sea, claro que puede haber soberanistas. Eso en el plano es un postulado teórico, evidentemente, pero no tan teórico, porque creo que el ejemplo escocés es un ejemplo de eso. Es decir, tenemos ejemplos que eso sirve. Pero, por ejemplo, no sirve el catalán. El catalán no está fundado sobre ese principio, ¿sí? Es decir, el CIO hace una política neoliberal de tomo y lomo y ese debate no está en la Asamblea Nacional Catalana, por ejemplo. Yo ya acepto, pero yo lo que desde el ámbito sindical yo digo es, no, pues ese es un elemento que puede fortalecer la referencia soberanista. ¿Por qué? No lo digo teóricamente solo, sino porque ¿por qué nosotros tenemos 2.200 afiliados en la Ribera? Pues por eso. Es una referencia práctica. Entonces, desde esa experiencia práctica, ¿no?, de lo que nos da el sindicalismo, postulamos que eso es bueno para el proceso soberanista. Eso es lo que decimos. Más allá que el proceso soberanista se puede articular de muchas maneras, ¿no? Eso por un lado, ¿no? Pero yo luego he dicho otra cosa más gorda, ¿no?, que es que hay que acabar, lo he dicho a tono provocador, con la referencia, con el paradigma político de Málzaga, ¿no?, que postula que todos los abertzales, de izquierda y de derecha, que no compartimos ese modelo de sociedad, de protección social, etcétera, etcétera, tenemos que ponernos de acuerdo en unos mínimos, ¿no?, y luego a partir de ahí, a partir de Málzaga, cada uno que haga su camino, ¿no?, en esa imagen histórica del nacionalismo vasco. Y yo lo que creo, y esto sí que es pura creencia, pero creo que hoy eso no es posible, porque en lo que yo interpreto que es la derecha nacional, no hay ninguna voluntad de hacer eso. Eso será posible en el plano teórico, pero creo que hoy nuestra derecha nacional no está ahí. Y evidentemente esto es absolutamente discutible lo que yo estoy diciendo, pero yo creo que no está ahí. Y entonces postular un acuerdo que crees que no se va a poder dar, pues es desde mi punto de vista es un poco perder el tiempo. Y además creo que no permite o de alguna manera difumina el papel que está jugando tanto en el plano social como en el nacional. Eso es lo que he intentado decir, aunque evidentemente he dado a entender otra cosa y lo siento. Y no he hablado de la unidad sindical. Bueno, es igual. Ya lo No, y en relación con la unidad sindical, nosotros mantenemos algunos elementos de unidad sindical y no mantenemos otros, y desde luego no tenemos a día de hoy formulada una unidad de acción estratégica, ¿no? ¿Y por qué? Bueno, pues por algo que he sugerido antes, pero evidentemente no me ha dado tiempo a desarrollar, ¿no? Yo luego digo la versión de ELA, evidentemente está Yagoba y él explicará la cosa como la entienda, ¿no? Yo creo que en el actual momento el proceso nacional y la lucha social requieren de una innovación política. Y esa innovación política pasa por reformular cómo se relaciona el movimiento sindical con la política y con los partidos políticos. Ha habido dos modelos clásicos de articulación o de relación de los partidos políticos y los sindicatos. Uno es el modelo de correa de transmisión, donde se espera que el sindicato traslade a la clase trabajadora el programa político del partido, y otro modelo ha sido el de la entidad especializada. El sindicato se ocupa de las cositas laborales y el programa, la estrategia política, la pone el partido. Esos son dos modelos legítimos,
son modelos que se han desarrollado en el mundo. Nosotros venimos del segundo, porque ELA nació en el seno del Partido Nacionalista Vasco, ¿no? Éramos una organización especializada en lo social, y en el 76 hicimos una transición, hicimos un congreso que definió otras cosas. Bien, esos modelos son legítimos, están ahí, pero a nosotros, y hablo de ELA, no nos valen. Y nosotros postulamos que el movimiento sindical, primero, debe ser reconocido como un agente político, que por lo tanto, a diferencia de lo que defiende Confebask, puede emitir opinión sobre aquellas cuestiones que le plazcan, sea el tren de alta velocidad, la fiscalidad o lo que sea. Y creemos que los partidos políticos deben, y la izquierda, porque a mí no me preocupa la derecha, me preocupa la izquierda, debe asumir con naturalidad que el movimiento sindical puede criticarle. Y debe asumir con naturalidad que el movimiento sindical es autónomo en sus aciertos y en sus errores. Y asumir esa dialéctica social. Y no esperar y no condenar al sindicato, decir, si me criticas, estás defendiendo a la derecha. No. Yo no le estoy haciendo el programa a nadie. Yo creo que en la ELAB no entendemos de la misma manera cómo se deben articular a día de hoy las relaciones entre partidos y sindicatos y entre un sindicato que es LAB, que es un sindicato de un movimiento sociopolítico, que es la izquierda abertzale, eso es legítimo y ese es su proyecto y eso es digno de todo el respeto, y un sindicato que decidió en su día no ser parte de un movimiento sociopolítico como es ELA. Y eso hoy pues no tiene una solución y tenemos un problema gordo, pero yo no diría que es un problema del LAB, es un problema que tenemos planteado entre los sindicatos, pero también entre los sindicatos y el movimiento político. Bueno, pues nosotros entendemos eso de una manera diferente y luego eso tiene pues episodios donde hay cosas que no son posibles, ¿no? Pues por ejemplo, en materia de fiscalidad o en materia de presupuestos, hacer o no hacer cosas conjuntas en función de a quién le vas a eso. Bueno, pues para nosotros eso es un problema y ya está, pero no sé si lo solucionaremos, y espero que sí. Pero son dos modelos distintos y no hay un modelo mejor y otro peor. Todo modelo, al menos en el sindicalismo, tiene sus problemas y sus inconvenientes. Y lo que hay que hacer es optar. Y claro, si optamos por cosas distintas, pues no es posible. Bueno, no sé si es posible, pero habrá que ver. Bueno, yo voy a dar mi versión, pero antes ya solo por matizar, ya que no iba a extender nada sobre la pregunta que se ha hecho concretamente en torno a los derechos sociales. Nosotros no planteamos que nada en torno a que no pueda haber diferentes visiones. Estamos en un momento en el que se están destruyendo los derechos sociales, entonces es a eso a lo que hay que hacer frente, y nosotros planteamos sobre todo que lo que no se puede es aplazar ese debate. Y ponía el ejemplo de Cataluña en el sentido de que entiendo que los sectores más atacados por esa destrucción de derechos sociales son los que más ajenos están sintiendo al proceso soberanista. En Euskal Herria eso ocurriría con más razón si no somos capaces de eso, porque creo que el terreno social, o sea, es el movimiento soberanista, por medio de sus sindicatos y por movimientos sociales que trabajan en ese ámbito, los que lideran ese ámbito, ¿no? Pero es verdad que el proceso soberanista en su diseño, y yo creo que sobre todo desde la política, pero también en el terreno de la movilización social, que estas movilizaciones al final que incluyen a todo el mundo, o sea, se corre el riesgo de tan amplio no tengan contenido, ¿no? O sea, es un riesgo, no digo que esté ocurriendo, ¿no? En el tema de la unidad de acción, Xavier ha hecho una descripción de los modelos de sindicato en el que a nosotros nos ha dejado, parece ser, el de ser correa de transmisión. Nosotros no lo vimos así. Nosotros no somos el sindicato de nadie. Nosotros somos Izquierda Abertzale. No somos el sindicato de la Izquierda Abertzale. Y nosotros vivimos desde esa identidad tranquilamente. Nuestro trabajo sindical es más, si fuéramos la correa de transmisión de alguien, nos circunscribiríamos única y exclusivamente a lo que Confebask quiere que haga un sindicato, haciéndolo mejor o peor. Pero nuestro modelo sociopolítico, cuando podríamos dejar en manos de un partido político el que nos representara en todas esas cuestiones, ¿no? Entonces, nosotros, es verdad que tenemos modos diferentes de ver el sindicalismo. Es verdad que para hacer acuerdos con alguien tiene que ser alguien diferente, porque si es igual que tú, eres tú. O sea, ¿no? Y entonces o estamos muy confundidos o tendríamos que saber encontrar esas vías. Nosotras seguimos intentándolo.
Nosotros estamos dispuestos a hacer ese camino, no sabemos si lo vamos a encontrar, como ha explicado muy bien Ana, por ejemplo, en el tema de la Carta de Derechos Sociales mantenemos una participación común y mantenemos cierta unidad de acción en otros ámbitos, pero la muestra más importante de que no es la relación con la política, a nuestro juicio, el mayor problema a la hora de hablar de unidad de acción sindical es que nuestros mayores encuentros son en negociación colectiva, en la estrategia de negociación colectiva. Y ahí, de verdad, poco tiene que ver, a mi juicio, que nosotros seamos izquierda abertzale o que ELA, que nosotros podemos también hacer una definición de ELA, podemos decir, claro, es que es un sindicato que es un objetivo en sí mismo. Entonces, al final, ¿no? Entonces, cada uno puede hacer una definición negativa del otro. Nosotros pensamos que es necesaria una unidad de acción a nivel estratégico, sin límites, además, en lo que podamos querer hablar o no. Y es verdad que estamos muy lejos de eso. Y es verdad que a veces hay gente que externamente no ve dificultades para eso y gente que la desea no ve ni una posibilidad, ¿no? No sé si es posible o no. Y no sé si es una innovación política o sindical. Yo creo que sí es responsabilidad nuestra. Y sobre todo es responsabilidad de las direcciones de ELA y LAB, o sea, hacer ese ejercicio. Y por lo menos no dejarlo de lado de salida porque hay dificultades. O sea, nosotros entendemos eso. Y bueno, o sea, no vamos a sacar nuestras interioridades aquí de quién es el más proclive a un acuerdo, quién no, quién hace más propuestas o no. Yo creo que sí es responsabilidad nuestra, yo no lo eludo. Y es verdad que cuando tenemos que explicar que no tenemos una unidad de acción a nivel estratégico ni a nivel táctico en muchas cosas en el que trabajadoras y trabajadores nos lo demandan, o sea, la responsabilidad es nuestra. De las lecturas que haga cada uno y de las razones que cada uno acumula para hacer una cosa o no hacerla. Pero bueno. Gusa batez ere saiatzen gara batasuna mantentzea eta ahalik eta ez dakit, hezkuntza arloan adibidez hainbat foroetan batera egiten dugu, baina beste hainbat foroetan badakigu ez dugula gauza guztietan bat egiten edo honek esan duen bezala edo bestela sindikatu bere izango ginateke, baina hainbatetan edo hainbat momentuetan saiatzen gara gutxienez guri dagokigun arloetan eta gero ikusten dugu gauza garela hori bideak egiteko kartarena adibidea da eta nik uste balio handiko bidea dela. Gunean hainbat momentuetan batera egiten dugun eta hainbat momentuetan ezin dugu igual, guztiok ailegatzea nahi genuke tokira ailegatzea, baina aleginak egin beharko dugu, pentsatzen dugulako askoz hobeto indarrak metatzen baditugu, gutxienez kasu honetan. Galdera gehiago? Carmelo Landa. Peio, parkatu, Peio Urizar. Baita, arratsaldeon, nik lehenik eta behin galdera botatan neukan, galderaren erdia ia Elena kenduit, ezta? Hori dauka, nestan duzuen bezala, ezta, bigarna galdetzeak. Baina, eta galderaren eredua, eredua bai azkenen zen, Xabik bota dituen galderen inguruan ez da provokazio puntu horrekin. Batasun sindikalaren inguruan, egia da sindikatu mundua ere oso anitza dela, eta egia da, Xabi Argazan duen bezala, Kataluniako prozesua estator guztiz desberdin, osea, sindikatu mundutik estator, nire harritu nintzen lehenoko aldiz Kataluniara jo nintzenean, enteatu nintzenean, bertan ez daukatela sindikatu propiorik, sigla propiorik, egia da, han, bai, komisionesek eta daukatek ere prozesuarekin bat egin dutela, ezta? Baina sindikalgintza eta agian beste ulertzeko beste modu bat izango dute, propio eta legitimoa baita. Baina nire tokatu zait, udaran, baina orantxe joren dela 3 aste Uruguain ere naiz, eta han harritu ninduena da, eta badaktik gerora bestetuko batzutan badagoela, sindikatu bakarra dago. Sindikatu bakarra dago. Uruguaiko egoera ez da Euskal Herrikoa, Uruguaiko bilbidea ez da Euskal Herrikoa, baina agian planteatu zuen eredu sindikaletatik aparti beste batzuk ere egon daitezke, zen eta sindikatuek gaitasuna izan zuten bakarra egiteko, nik ez dut esaten helburu hori izan bartenik.
han bakarra egiteko, gerora eskerrak bilatu zuen arlo politikoan bide bat ere, gerora, beti ere, bide propioa egiteko, bide antzerako egiteko, eta formatu bakarra ere egiteko, ez alderdi, alderdi bakarra ez, baina bai formatu bakarrean. Beraz, nik usteet, eta egin dituzuen hausnarketa batzuetan, etxeko lanak bezala, jasoitu nik usteet arlo politikoan etxeko lan asko euskagula egiteko, eta hausnarketa batzuk konpartitzen ditugula, eta egin beharreko bidea batasunan hildoan dijoala, baina nik usteet etxeko lanak konpartitu behar ditugula, eta sindikalgintzak ere etxeko lanak dauzkela, besterik ez. Galdera bota behar nuen, baina galdera ari erantzun dizu, eskerrik asko. Carmelo. Bai, bueno, batetik eskertu guztion ekarpena, nik uste gai oso interesgarriak atera direla. Beti ere ahaztu gabe iparra nolabait esan erabakitzeko eskubidearen inguruan daukagula, ezta? Eta hori izan da ardatz ekarri gaituena ona, bai sindikatuen jokabidea horren inguruan aztertzeko. Niri gauza batzuk oso interesgarriak iruditu zaizkit, galdera ireki bezala gelditzen dira hor, noski batez ere zelotura dagoen borroka soziala eta burujabetzearen aldeko borrokaren inguru horretan, ze estrategiak egin behar diren, baina beste gauza batzuk deigarriak egin zaizkit, eta nahi dut apurra galdetu horien inguruan, ezta? Bereziki elak, Xabier Antzak, elaren beraren ibilbidea aztertu duenean oso deigarri egin zait. Bueno, hasi da, aitortuz, beraien jarrera estatutista izan zela, jatorrian, eta gero amaitu dezaten Maltzagaren aurka dauela. Claro, berak esan du provokazioa dela, baina egia esan iruditzen zait oso barruan sartzen dela hor eremu politikoan, ez da? Oso barruan, eta aliantza politika bat kritikatzera provokazio moduan bada ere, ez da? Ez dakit, beharra da, Xabier, ela horraino joatea, nik galdetzen dut, ez daukagu lehenago hainbat helburu, esango nuke argitu beharrekoak beste eta nik galdetuko nuke gehiago alderdien arteko joko taktikoa, edo aliantzak, edo Maltzaga, eta hori baino lehenago nik orain modu natural galdetuko nukena da sindikatuok, eta batez ere Euskal Herriko sindikatuak, beste deiturarik ipini gabe, ze konpromiso hartuko zenukete herri mugimenduarekin, gure esku dago bezalako herri mugimendu batekin, non ez dagoen alderdi konkretuen presentzia eta transmisio korrearik, baizik eta herri mugimendu bada, goraka datorren mugimendu bada, bide soberanista bat egin nahi du, Euskal Herri mailan ari da identifikatzen, ez duzue lehenago, Maltzagarekin keskatu baino lehenago ez duzue konpromiso batzuk hartu beharrik horrekin esate baterako, sujetu azuk esan duzu, ondo esan duzu, eta danok atera duzue gaia, gehiengo sozial berria sortu behar dira, bueno, hor daukazu adibide bat, ez da? Hau da, sindikatuak ez duzue plazara atera beharra, haian ez horren beste keskaturik alderdi ezer egiten duten. Bueno, beraien joko ere muga da, baizik eta zue zeuok herri mugimendu horrekiko eta hor dagoen agenda konkretuarekiko konpromiso zehatzagoak harturik, galdera guztiontza da, Deigarria, edonola ere berriro dio, deigarria egiten zait, antza, hain urruneraino joatea kritika politikoa nahi zuzen ere. Iritziak eman daitezke, baina, claro, Maltzaga enterratzea eta enterratu nahi izatea helak deigarria egin zait, hori. Ez ni Maltzagarena bota nahi izan dut provokazio gisa, provokazio gutxi gisa. Zergatik, guk apostu estatustista bat egiten dugu, eta lan harremanen esparruan apostu interklasista bat egiten dugu. Hau da, posible zala lan harremanen euskal esparru bat egitea, naiz eta legediak sekulako zea. Guk uste dugu, estatuak, hasieran estatuak, 97an estatuak, suntxitzera dijoala euskal esparrua, eta postulatzen dugu Gernikan Maltzaga bezalako estrategia bat, hau da, estatuak ez du beteko estatutua, estatuak ez dijo konplitzea, eta esan genuen, eta sobrai estorba, eta ados gaudenok estatuaren buruz, egiten den irakurketa hori buruz, ados gaudenok, adostu behar ditugu, gutxieneko batzuk, denon artean, bide bat egiteko. Eta guk, esaten dugu, han estatutismotik soberanismoari pasatzen garela 97an. Baina nik uste dut gaur, 3. fase batean gaudela. Nik sindikalgintzaren ikuspuntu dira. Eta hau ez da elaren doktrina, segua ez dugu plasmatu dokumento batean, baina ni bereziki aste honetan sentitzen ari nahi zen gauza bat plazaratu nahi dut
hori da, provokazio huts gisa. Dala, eske ez dut uste, garbi hitz egiteagatik, PNV-rekin gutxieneko hori gaur egun adostu daitekenik. Ez dakit esplikatzen naizen. Zentzu horretan hitz egiten dut maltzagari buruz, bai? Ez alde politikoak oroar, baizik eta Confebaskekin pasatu zaiguna, horren aste honetan pasatu zaiguna, horren adierazlea da. Ze duela 2 aste, Eusko Jaurlaritza bidaltzen digu dokumento bat elkarrizketa soziala martxan jartzeko, nun esaten da garbi elkarrizketa sozial egiten ez duten erakundeak ezin dira ez ditugu subentzionatuko. Bai? Hemen subentzionatuko dira bakarrik gobernabilidadea, hau trasladatu zazu arlo kulturalea edo arlo sozialera zer esan nahi du horrek, ez? Gobernantzaren parte direnak subentzionatutak izango dira eta beste guztiak ez. Orduan, nik provokazio gisa, zentzu horretan bakarrik, bota nahi izan dut, eskigualdia maltzaga ez da behar dugun, eta orduan, ez nuen alderdi politiko guzti buruzari, baizik eta eskubi nazionala aipatu detela. Esate duzu, prestaltzau dute plaza publikoan adibidez gure esku dago, Carmelo gu hor gaude, eta bakizu, eta ez noa hori erantutzea. Eta esate diazu, ez kezkatu egin beste alderdi politiko egiten dutenarekin, jolin, bai, zer sindikatuak eragin politikoa behar du. Langileen defentsan egin behar dira gauza asko, baina baita ere, langileako onak eta txarrak diren gauza asko parlamentutan erabakitzen dira. Orduan, nola ez dugu egingo, o nola itxiko ditugu begiak politika egiten duen artean. Eta guk politikaren eremuan eta konjuntura honetan, 2 asteketako zea honetan, badaude gauzak ulertzen ez ditugunak. Eta, botatzagatik zerbait ba. Ostra, Urkullu dago gutxiengoan. Eta hain politika neoliberala ematen nahi dan gizon batek eta gobernu batek. Oposizio guztiaretik jasotzea, prestutasuna, presupuestoak aurrera ateatzeko, beste presupuesto horietan, 1.000 milioi euroko zorra pagatzea jasotzen danean, guk ez dugu ulertzen, ez da baloratzea ere, baina zaila da ulertzeko sindikalgintzatik, oso zaila da. Nik ez dakit, estrategikoa dan, taktikoa dan, zergatik ez dakigu. Baina guretzako da oso zaila ulertzea, eta zailagoa gure militantei esplikatzea. Bai, ez dakit esplikatzea. Eta ez gaitu horrek kezkatu behar. Nik uste horrek kezkatu behar gaituela. Gutxien ez kezkatu. Ez dakit. Langileen importantea diren gauza asko, parlamentutan erabakitzen direlako. Noski kezkatu behar gaituela. Galdera bat egitea 300, da ze balorazio egiten dan, adibidez, Bilduk parlamentuan egin duen proposamen horri buruz. Nik uste hori bai dela garrantzitsua bai baloratzea eta jakitea zer pentsatzen duzuen 3, zuk esplikatu duzu, baina, digamos, beste sindikatuek bai ze balorazio egiten duten horren inguruan. Bueno, lehenik eta ben, igual, Carmelo botadunari erantzun da, eta ero jarraian, Bueno, nik, gure esku dagoz zehazki ez dugu hitz egingo, azken batean, hala ere, nik uste, hemen kontua ez da inbeste sigla guztiak ze pankartaren atzean pilatzen garen. Nik uste, badaudela dinamika batzuk, behar dutena bultzada, behar dutena atxekimendua eta parte hartzea, baino behar dutela justo, herritar bezala parte hartu ezagun denok horrez, eta nik uste hor, sindikatuak ala ere, nik uste ez dut uste egondanik sensazioa lagundu ez dugunik edo zera, ez? Baina nik uste Euskal Herrian justo ohituegia gaudela aniztasun adierazpenak ere siglen bidez erakusten. Eta ni atentzioa ematen dit askotan, inkluso gure esku dago kantolatzen dituen demagun hitzaldi batean edo, eta ikusten duzu hizlaria dira PNV-ko bat, Ibarretxe izan daiteke, Gema Zabaletek hartzen dugu, EAko bat edo sortuko bat, eta igual madrazo, bilatzen ditugu nolabait ere alderdi politikoekin lotura daukaten personek nolabait ere ordezkatzen dutena sentitu daitezen beraiek ere dinamika horren baitan egon daitezkela. Eta nik uste politikariek badaukazutela
hainbat plaza, hainbat gauza egiteko, eta nik uste justo dinamika sozialak, dinamika sozialaren itxura eduki behar du. Eta batzutan, sigla guztiak batera atera beharko gara, edo ez, esan nahi dut, baina iruditzen zait ere, nolabait ere, anistasunaren espresioan eta adierazpenean, pixkat, nolabait ere, ez dut esaten siglena alderdi leporatuz, esaten dut, azkenean badirudi bilatzen dela, ELALAB eta komisionesek bat egiten duten, edo badatorren beste norbait, eta nik uste dut, gu badaukagu gure lana, eta guk egin beharko dugu gurea, erakarri behar ditugu egiturak, eta erakarri behar ditugu bestelako antolakuntza kolektiboak, horiek ere nolabait ere bere eragina daukatelako beraien baitan dauden kideengan, baina nik uste gehiengo sozialak herri mobilizazioaren eta dinamika sozialen bidez beste modu batea ere ikitzen direla ere, eta nik uste hor tentuz ibili behar dugula. Nik uste importantea dela, egotea, benetan, nolabait ere deno gurea sentitu ezakegun, baina era berean nolabait ere patrimonializatzen ez dugun edo dinamika bat, edo behintzat esaten ez duguna, ni ere hor nago, edo ni sortzaileen artean egon nintzen, edo, meritua daukaten entzat eta tira, ez. Ez dakite gero egindan galdera hori, EH Bilduren proposamena ez dakite aurrekontu ez, aurrekontu erin gainekoa zari izan zehazki hori izan, ez. Guk oso gaizki ikusi dugu, zintzoki. Eta horrela dirazi dugu. Ez dugu lertu eta uste dugu akats bat izan dela. Gure ikuspuntutik edo behintzat akatsa horrela baloratuz. Lehen aipatu dugu Kataluniakoa eta mas nola dabilen prozesuak idatzen, baina era berean zenolako politikak aplikatzen ditun. Gaur egun, gure ustez, PNV dagoen moduan politika horiek aplikatzen eta guretzako bere politikaren adierazpide nagusia da sindikalistei herrieta egitearena mobilizazioetan. Hori da bere jarrera, hori da konfrontaziozko sindikalgintza dion errespetuaren argazkia, ez? Eta horregatik gero batratua eta elkarrizketa eraiki nahi du gutxiengoan dauden sindikatuekin, baina makurtuko zaizkionak bere ezaugarri. Gure ustez, eskaintza hori ezinezkoa da, eta nolabait ere jartzen du eztabaida parametro batzuetan, azken batean kasik eramateran zaituena negoziatzea zer da murrizketa bat eta zer ez. Ni ez dakaz zalantzarik borondate honenarekin egin dala eta bilatzen dala hain zuzen ere aurrekontu hobeago batzuk eskuratzea eta murrizketari gabeko aurrekontu batzuk izan daitezen, baina gure ustez momentu honetan aplikatzen diren politikokin eskua plan horretan eta horrela luzatzea akats bat izan da. Gure kasuan, gure esku dago ez dugu errepikatuko bat egin dugu eta espero dugu jarraitzea horretan. Eta hemen nik ez dut aztertuko hori partido politiko bakoitzaren zer nolako eragina edo ardura izan duen aurrekontu hauetan, baina guk argi eta publikoa adierazi dugu ez dugula bat egiten aurrekontu hauekin, pentsatzen dugulako zorrak ordaintzeko erabiliko duten dirutza beharrezkoa dela benetako zerbitzu publikoa garatzeko eta jendarteak dituen beharrak asetzeko, beraz ez dugu bat egiten eta ez dugu hemen kritikatuko horiek dira onartu badute eta onartzen dutenak orduan guri kritika osoa jasoko dute. Pentsatzen dugulako ez direla aurrekontu sozialak eta jendarteak beste bat eskatzen du. Aurrekontu hauekin ere ikusten dugu privatizazio aldera jokatzen dutela, zerbitzu publikoei ez dira bermatzen, eta gure kasuan adibidez hezkuntzari dagokiona guztiz kontran agertu gara eta agertuko gara horrelakoak egiten diren momentu guztietan. Yo voy a plantear el problema voy a ser muy breve. ¿Vosotros pensáis que el problema de Euskal Herria es un problema social? Un problema social pueden tener, pues no sé, los estados, pero si nosotros no somos estados, nosotros no somos un estado. No hay un problema social en España, no hay un problema social en Francia, no hay un problema social en Italia. El problema que tenemos nosotros es que no somos eso, un estado.
que no somos sujetos políticos. Cuando seamos sujetos políticos podremos ser capaces de dilucidar esos problemas nosotros mismos. Mientras no seamos sujetos políticos no somos capaces de dilucidar nada, absolutamente nada. Bueno, eso es una manera legítima de ver el proceso, ¿no? Pero yo tengo otra manera de ver el proceso, que es que los valores que no se incorporan en el proceso tampoco aparecerán en el final. Y por lo tanto no hay por qué separar no hay que introducir un paréntesis en las luchas para dedicarnos a la lucha nacional. Hay una lucha nacional de reconocimiento y una lucha por la independencia, sí, pero en el camino tenemos que ser euskaldunes, en el camino tenemos que intentar ser más justos, o dicho de otra manera también, la sociedad se organiza como quiere y hay organizaciones más o menos raras, que son algunos sindicatos que deciden no clausurar determinadas luchas, sino practicarlas a la vez que otras. No sé si me explico lo que quiero decir. Y tan legítimo es decidir que esta lucha se clausura en función de la otra como decir yo no estoy dispuesta a clausurar esta por la otra. Y en el caso de ELA, pues es una organización que no va a clausurar digamos, su lucha en el ámbito laboral por la otra. Pues somos así, para lo bueno y para lo malo, quiero decir, y es nuestra decisión soberana, guste o no guste, como otro puede tomar la contraria, que es igual de legítima. Nosotros ya te responderíamos, pero no nos dejan. Dekogu, atzetik esan digute ja ordua dela, baina azken galdera bat daukagu Juan Carlos Goyenetxea. A ver. Nosotros tenemos un problema, es que estamos viendo los pinchos ahí. Vosotros no. Gabon. Bai, junai apurtzu bete azalduzune azaltzen, hau da, hemen gure esku dago ez da bakarrik deia egiten abertzalai direnai, edo garenai, edo zer dan, gure esku dago da mugimendu bat, hemen nahi eta enez abertzaleak eta ez abertzalea batun behar duguna. Eta hortik nik uste dut zure azalpen esan zule, eta azalpena da, esan algara soberanistek edo Euskal Estatu Independiente nahi dugun lortu, bai argi dau hor landu behar dela giza soziala, justizia soziala. Dorek erakarri egin beharko dagoela ganera, jenti esan alda ez dana, pentsaera ez gaur egunien. Bai sortute geratu nahi esan duzun gauze bateaz. Osea, sortute geratu nahila esan duzun gauze bateaz. Idazti bet, arduratuta, harrituta. Idazti bet hartu dozuela esaten, espazioi parte hartzen, diru laguntzak moztu ingo dotzuela. No, hori gogor da, hori beti pentsa dabe, ze beti oinasinuk eta gaunboinuek. Karo, bat apadik oinasinuk eta gaunboinu beti dirugitzea hori bidean asko esetu dugu. Idazti arte egitea oso gogorra. Horrarte, eltsi putzuet sorprendibina. Bai, nik uste dut, oso gogorra da ikuspuntu ezberdinetatik. Alde batetik, reproduzitzen duelako, benetan, nik ala sinisten dit, la ley de principios del movimiento. Hau da, estatua da sindikatuaren zeregina definitzen duena. Eso, demokrazia batean, sindikatuak soberanoak gara, gure agenda, gure programa, gure izaera, eta gure lan politikoa erabakitzeko, ez? Eta ez da, gu ez gara gobernantzaren parte bat, gu gara mugimendu bat, erabakitzen duena soberanoki, zer geran eta zer egin nahi dugun, eta zertan borrokatu nahi dugun, ez da? Hori alde, ideologia oso autoritario baten zera. Eta gero, gizarte ereduaren ikuspuntutik, bakarrik subentzionatzea, gobernuarekin konzertatzen duten zea, zer esan nahi du horrek? Gustatzen ez zaizun kultur ekimenak ez dituzula subentzionatuko? Gustatzen ez zaizun erlijio musulmana ez dezula subentzionateko? Ez da bakarrik sindikalgintzaren kalterako?
Gustatzen ez zaizun sindikalgintza ez, ez. Baina nik uste sozialki benetan oso grabea dela. Bueno, amaitzeko bakarrik esatea, hor daukagu luntza bat guztiontzat, eta hemen daukagu Elkartasuna Fundazioko lehendakaria, danon izenean, 1000 esker zuen arretagatik, benetan, eta pasatuko gara luntzara orain.